Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 24 dugu, asteazkena eta gaurko elkarrizketako protagonista literatura izanen dugu. Horretaz hitz egiteko Fito Rodriguez izanen dugu gaurkoan, Arakistainen bidaia liburuaren aurkezpenarekin. Zaratak tartean musikaon izanen dugu gaurkoan, Barainain aldera joanen gara soilik kabaret obrarekin. Egunero egiten dugun moduan, oraingoan lehenik eta behin Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauexi dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Honako albiste hauek utzi dizkigu asteazkenak, Lauko gobernuak bilera egin du gaur abiadura handiko trenaren inguruan solasteko, behar da elkartzeko Amano Ayerdi Espainiako garapen ministro de la Sernarekin AHT-aren inguruan hitz egiteko. Bertzalde Zizurtzendeako bizilagun talde batek 623 sinadura aurkeztu dizkiote Nafarroako gobernuari udalerri eremu mistoan mantentzearen alde. Euskal presoek gutuna bidali dizkiete Urkulluri, Uxue Barkosi eta EAJ-ari. Sakabanak eta amaidadin ahal duten guzti egiteko eskatzen diete, hau da, bizi duten sufrimendu egoera amaitzeko. Hezkuntzan irakasleen aurkako 193 eraso salatu dituzte Nafarroan, eta hezkuntza kontuekin jarraituz, Udako Euskal Unibertsitateak bere udako ikastaroak aurkeztu ditu. Ez beharra izan da errepidean, moto gidari bat hilda Iruñean, istripua atzo eguerdian izan zen, Landabenen. Ogia, lana, etxebizitza eta duintasun lelo ardatz, herri boterea eraikitzaren aldeko aldarria zabaldu nahi dute Madrilen maiatzaren 27an. Eta Iruñeko udalak bertzalde, zentro komunitarioen kudeaketari buruzko prestakuntza jardunaldiak antolatu ditu. Plazara, Zarrak Berri eta Antzara proiektuak aurkeztuko dituzte, eta albisteekin bukatzeko komunikabideetan euskara erabiltzeko laguntzen deialdia ireki da. Eskerrik asko Aitziber Iturria, egunkaritako azalekin aurrera eginen dugu. Diario Navarra egunkariari dagokionez lerroburu nagusian hauxe dugu gaurkoan, internet bidez saltzen duten enpresa nafarrak 146 hazi dira 2 urtetan. 7.000 eurora igo da fakturazioa. Gaurko argazkiko protagonista guztietan bezala Manchester dugu. Libiar jatorriko britainiar bat izan da Manchesterreko sarraskiko egilea. Nafarrak Manchesterren lekukotza bat hartu egin dute gaurkoan. Inoiz ez nuke horrelakorik imaginatuko, shock bat izan da, horixe dio Manchesterren bizi den nafar batek. Islamiar estatuak aldarrikatu du Ariana Granderen kontzertuko atentatua, 22 hildako eta 59 zauritu utzi zituen. Argazkian emakume bat ageri da Manchesterren lorea uzten. Eta bukatzeko, beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu Diario Navarra egunkariko azalari dagokionez. Roger Moore aktorea hil egin da James Bond pertsonaio horretaz gehien egin duena. Eta bukatzeko Irribarria pilotariari elkarrizketa gaurkoan, hauxe diote bere adierazpenek kontu soinatzekin finalean. Eta Diario Noticias egunkariari dagokionez, lerroburu nagusia hauxe dio, udalerriak eremu mistoan sartzarena babestu du herriaren defendatzaileak eta irteerak ezbaian jarri ditu. Enerizek eskubideetan atzerapenik ez egotea aholkatu du eta Zizurreko zendean 623 sinadura bildu dira eremu mistoan jarraitzeko. Gaurko argazkiko protagonista Manchester dugu baita ere, elkarretaratze bat ikusi dezakegu argazki nagusian Iruñean egin zena. Arraroa da gaurko isiltasuna Manchester bezalako hiri zaratatsu batean. Laura Hernández Baltierrako neska baten hitzak ditugu, hiriko giroa deskribatu du esan bezala Baltierrako Laura Hernándezek.
Eta albiste gehiago ere badaude azalean, batetik Tuterako ospitalean hobekuntzak egin dituzte, argazki bat ere jarri dute hobekuntza horiek islatzeko, eta bukatzeko politika kontuak Txibiteren lidergotza iritsiko da PSN-ko kongresura uztailean. Eta gara egunkariarekin aurrera eginez, Manchester ere protagonista nagusi argazki handi batez lagunduta, 22 hildako dagoeneko Manchesterren libiar familia bateko britainiar suizida batek eraginda. 8, 18 eta 26 urte dituzte identifikatutako lehen 3 biktimek. Beko erdialdean barkatu beste lerroburu handi batean, Rajoyek jauntxokeria izendatu du erreferenduma adosteko azken eskaintza. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik txillardegi guztiak bildu eta zabalduko ditu jakinek, eta bukatzeko pilotari bati elkarrizketa egiten diote, izan ere aste honetan protagonista ditugu bai Bengoetxea eta Irribarria, Iker Irribarriaren txanda izan da gaurkoan, eta hauxe dio finalean dagoen pilotariak hankasartze asko geratzen zaizkit 20 urterekin. Eta berri egunkariarekin aurrera eginen dugu. Goiko aldean Manchesterreko irudi handia dugu lerroburu nagusiarekin batera, adinik gabeko dolua Manchesterren Estatu Islamikoak bere gain hartu du Manchesterko hilketa, erasotzaile suizida bateko 22 pertsona hil eta 59 zauritu ditu Manchester Arena estadioan nerabentzako kontzertu batean. Hauteskunde kanpaina geldiarazi dute alderdiek. Bestalde, beko aldean beste argazki batez lagunduta ere, irailerako utzitako gatazkak 3. greba egin dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoan. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, Nafarroakoak biak gainera, bata Nafarroako irakasle 183 eraso salatu dituzte azkeneko 8 urteetan, eta bukatzeko hedabideetan euskara sustatzeko diru laguntza bikoiztu egin du Iruñak. Eta bukatzeko aurrera egin dezagun Euskal Herri Irratiko lagunen agerkariarekin. Batetik herriak eremu mistotik atera ahal izatea zalantzan jarri du Arartekoak eta hortxe ikusi dezakegu Zizur Zendeako udala. Bestetik desberdin margotu dute seinalea lurrean, nahiko farregarria albiste hori, eta bukatzeko Nafarroan 183 irakasleri egin diete eraso azken 8 urteetan. Maiatzak 24 dugu gaurkoan asteazkenei, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko udalak zentro komunitarioen kudeaketari buruzko prestakuntza jardunaldi batzuk antolatu ditu Iruñeko gune komunitarioen sarea eratzen jarraitzeko. Maiatzaren 30ean, 31ean eta ekainaren 1, 8 eta 9ean eta 10ean izanen dira, abian diren 3 proiektu aztertuko dira plazara, zaharrak berri eta antzara. Eta bestalde etxerik gabeko pertsonen arreta zentroan programa berri bat martxan jarriko dute, partekatzeko pisuak abian jarriko dira. Eta bestalde Zabalguneko Zibiboxean hitzordua izanen duzue gaur, elikagai osasuntsuak udaren etorrerarekin arratsaldeko 7etan. Kontu gehiago Iruña aldean lehenengo teknologia eta demokrazia jardunaldiak ospatuko dira gaur, software librean parte hartzeko egiturak landuko dira. Bestalde Iruñeko etorbidean etxebizitza libreak eraikitzeko proiektua onartu du Iruñeko udalak. Eta Vicente Ferrer Fundazioak Indian etxebizitza bat eraikitzeko proiektua abian dauka, honen inguruko hitzaldia emanen dute gaur, Gaztediaren etxean arratsaldeko 7etan. Eta udal gobernuak Pio 12. etorbideko proiektua martxan jarriko du 6 hilabetetan obrak hasiko dituzte 1,5 milioi euroko aurrekontuarekin. Eta Iruñeko bozeramaile batzordeak Manchesterren gertatutako atentatua gaitzetsi egin du. Sanduzelaiko etorbidean 26 urteko gazte bat hil zen atzo eguerdian,
motoarekin istripua izan eta gero. Joan gaitezen lehenik eta behin Eguesibarra aldera asteazkenero egiten dugun moduan. Sarrigurenek gimnasia erritmikoko Alaia klubari eman dio txupinaza jaurtitzeko ohorea. Ekainaren 9 arratsaldeko 7etan hasiko dira herriko festak. Kirol eskoletako izen ematea berritzeko zerrendari dagokionez, maiatzaren 23an argitaratuko da kirol eskoletan lekua berritzaren bidez onartu direnen behin betiko zerrenda. Izen ematea behar bezala berritu ezean, ekainaren 1etik 16ra ematen ahalko duzu izena, Eguesibarko auzokide guztiendako irekitzen den prozesua. Eta Eguesibarra alde batera utzita joan gaitezen Etxauri aldera. Euskara klaseak izanen dira Etxaurin, izen emateko epea maiatzaren 25etik ekainaren 15era bitartean egin daiteke. Eta bestalde, ekainaren 9an Etxauriko jaiak ospatuko dira, egun honetako kontzertuak Udal orrialdean argitaratu dituzte. Eta Etxaurirekin amaitzeko zerbitzuan hitzak deialdiari dagokionez, lanpostu honetan izena eman dutenen behin-behineko zerrenda ikusi daiteke Udal orrialdean. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko zendea aldera. 11 kontu dituzte eta Galarreko zendean datorren ekainaren 3an berriz ere Galar zendearen eguna ospatuko dute, aurten Olatzen izango da, herri bazkarian izena emateko epea maiatzaren 28an bukatuko da. Eta musika kontuak ere baituzte Galarreko zendean, ikasleen kontzertua izanen da, Elortzibarko Julian Gaiarre Udal Musika Eskolan, ekainaren 2an ostiralarekin arratsaldeko 7etan. Eta Galarreko zendearekin bukatzeko, Miguel Urizen oroimenezko 13. Galar zendeako sari nagusia, larunbata honetan ospatuko da maiatzaren 27an, juniors maila, arratsaldeko 5etan irtengo da Ezkirozko kontzeju etxetik. Magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita, aurrera egin dezagun orain elkarrizketen tartearekin, gaurkoan literatura kontuak izanen ditugu, protagonista nagusi, Fito Rodriguez etorriko zaigu, Arakistainen bidaia abarkatu liburuaren aurkezpenarekin, eta honen ondotik zaratak tartean gaurkoan musikaon izanen dugu, Barainain aldera joanen gara soilik kabaret obra ikustera.